Hurrengo esperimentua egiteko behar dugun materiala honako hau da. Alde batetik azukrea daukagu. Beste alde batetik area. Eta bi ur edalontzi dauzkagu. Az gaitezen esperimentua egiten. Har dezagun azukre koiakara bat. Eta bota dezagun uretan. Oso ondo irabiatuko dugu. Eta begira zer gertatzen den. Nora joan da azukrea? Zer gertatu da azukrearekin? Azukrea disolbatu egin da. Baina gasa guztiak uretan disolbatzen dira? Konproba dezagun. Har dezagun area koiakada bat. Eta bota dezagun uretan. Berdin egingo dugu, irabiatu egingo dugu, oso ondo irabiatuko dugu. Baina zer gertatzen da, naiz eta asko irabiatu, area ez da disolbatzen. Bekaldean geratzen da. Azukrea guztiz disolbatu da. Eta area aldiz ez da disolbatu.